Bai ba, zurea gehitu, zurea metxen arbole mankorra. Tinkoan ere asmoa ez da raza, gogoak baldintzatuz egunerokoa. Doa badoa gero horbilduz, nik gaurekinak beharrazi pristinduz. Arinduz astunak, euskaraz bihotza zertaz ezkarunak. Lagunendako opari hausari duguna, enaiz belarri motza, hiena alperra. Neren agitasunari ginen dot gerra. Zenbat erdaldunek faltan nik dudan aukera. Zera arra nahi duta ez dakit nolata zera. Agian euskaraz lagunekin arituta, ez duke aztuko hitzorien ederra. Problemaz duzu hizkuntza, gakoa duzu ezagutza. Falta malmutza, altxa izatorain zalantzak. Zure herriko hizkuntzaz baitu zuzuk zuntza. Gaurkoan lana bena, biharrean nonura. Zurea gehitu, zurea metxen arbole mankorra. Zein da zure izena? Nire izena Mari Carmen Agirreleko, eta zu? Ibaizkoa. Nungoa zara? Ni mungikoa, mungia da Bizkaitarranaz. Zure lanbidea gustatzen zaizu? Bai, oso, asko Eta zer? gustura egiten du, begiratu, zenba gauza. Botikek, zaindu jendea, eta lagundu. Txikitatik euskaraz, nire etxeko guztiak euskaldunak ziren, bai mama, ama, moma, danak izan dira euskaldunak, eta ni euskaldun zarranaz, txikitatik euskaraz. Zertan laguntzen dizu euskara jakitea lanean? Asko, jende asko gerora, jende gehiago dago euskaraz eskatzen duena gauzak. Eta hemen, formazionetan, danotakigu euskaraz egiten ganen. Eta auzoan? Auzoan, bueno, apurka. Holan gaztetxua gehiago, aputxu ezartxuak gitxiago, baina, bueno, egiten dute. Bizipen polit bat daukazu. Jo, umetako danak. Umetako guztiak, nire jolasak euskaraz, umetako bizitza guztia nire euskaraz izan dalez, nire umetako bizitza guztia oso polita izan da niretzat, eta dana izan da euskaraz ganera. Euskaraz, liburuak edo musika euskaraz irakurtzen duzu? Irakurtzen dut liburu gutxiago, zenik ikasi nuen dana erderaz. Eta dana erderaz ikasikeran ez daukat horrenbeste erraztasun irakurtzeko, baina musika bai, nire sasoikoa batzuk, eta oraingoak gustatzen zait, Gatibu, Kensazpi, eta honetariko. Bai, gustatzen zait. Eta egunkariak irakurtzen dituzu? Bai, berrian arpiraduna naiz eta egunero jasotzen dut. Ze aholko emango dira guri euskara gehiago hitz egiteko? Hori, erderaz egitea oso erreza dela. Saiatu euskaraz egitea horri aberastasun bat eukiko zue bizitza honetan. Ganera euskuntza bie badaukazu ez askoz behobeto zuentzat. Zurea gehitu, zurea metxen. Patxi Izpuru. Eta nongoa zara? Izatez zako Gipuzkoakoaz Oiartzuarra, baina ja hemen 33 urte. Iraila Gasteiztarra. Zein da zure lanbidea? Irakaslea naiz, bigarren hezkuntzan eta ematen diet, euskara ematen diet. Eta 3. mailakoi aukerakoa prentsa tailerra. Gustuko alduzu zure lanbidea? Bai. Ja 28 urte egin ditut, 29, eta bai. Ja honetaz gero, ja nola joango naiz hemendikan. Noiz ikasi zenuen euskara? Euskara etxean ikasi nuen. Euskara erabiltzen dudan eguneroko martxan? Bai, ikastetxean eta gero etxean bai. Eta adiskide batzuekin bai. Baina ez euskara bakarrik. Gaztelania ere, bizipen polita. Bai, begira. Niretzat ikasle asko izan ditut, 28 urte hauetan, eta baziren, euskaraz egiten ez zuten horiek. Hemen gaina, hemen ezabertan, mendebaldean bertan. Eta hemendikan atera eta gero, handikan 2 edo 3 urtera, inoiz euskaraz egiten zuen ikasle hori, niri bihurtu zitzaidan edo hizketan hasi zitzaidan eta euskaraz zuzendu zitzaidan. Eta, esan nuen, gutxienez, zerbait ikasiko zuela, pentsatu nuen. Eta askotan, hitz egiten ez badute edo ez baduzue, horreko egitzen duzue, barruan eukitzen duzue, eta barrutik kanporako hori, ikasle horrek ez atera zuen, eta horrek asko postu ninoen. Euskarazko musika edo liburuak entzuten edo irakurtzen dituz?
Bai, euskal musika entzuten dut. Azken aldi honetan askorik ez, bueno, irratia entzuten dut nik egin bat, eta orduan irratia jartzen dituzten betiko kantari horiek, ezta? Entzuten ditut. Eta euskal idazleak ere, bai. Teneriztakatze bat normalean ikusten duzu edo egunkari bat irakurtzen duzu? Bai, berria irakurtzen dut, eta gero interneten beste zenbait egunkari irabai aldu danean. Nola duzu izena? Nire izena da Santi naiz. Nongoa zara? Bera ere. Ni Martin naiz. Nongoa Gasteizkoa. zara? Gasteizkoa. Eta zein da... Bera... Errioxatarra naiz. Eta zein da zure lanbidea? Apaiz gara. Apaisak ere bai. Badakizu zer den apaiza? Bai, badakizue, bai. Gustoko duzu zure lanbidea? Bai, oso guztua. Eta zer gozak egiten duzu zure lanbidean? Bueno, zuen badakizue guk egiten garela, edo egiten duguna mesak, batez ere ez da. Baina beste gauzak ere egiten dugu. Adibidez, umeekin katekesiz, ezagutzen duzue katekesiz, helduenak, talde batzuekin, bilerak eta formazio bat. Zer gehiago? Bueno, pues jendearekin egotea, eta gero bizitza. Eta noiz ikasi zenuten euskera? Noiz? Igual... 38 urte. Ni egon nintzen Lazkao, hilabete bat, eta Gasteizen ere ikastaro batzuk. Ni hasi nintzen 18 urteekin. Apaiztegian eta gero joan nintzen baserri batera, han lan egiteko eta baita ere euskara ikasteko. Eta zer gaitik? Zer gaitik? Bai. Bueno, guk hemengoak egera eta nire familian euskaraz ez zen hitz egiten. Baita ere lehen debekatuta zen euskaraz hitz egitea eta ikastea. Eta orduan, bueno, ez da gizargatik, baina barrutik irten zen borontate hori. Nola duzu zen? Zilea ditzen nahi. Zein da zure lanbidea? Kamarera. Gustuko gustatzen zaizu lanbide? Bai, ikasi du. Eskakitea zure bizitza lanbidea? Bai, asko. Eta zuekin euskaraz egiten duzu? Normalki ez. Gaztelaniaz egiten du. Igual, batzuetan bai euskaraz egiten du, baina normalean gaztelaniaz. Eta zein Gustukoena. Azkena txikia nintzen. Normalean euskaraz entzuten du musika. Eta erratia euskal gaztea eta euskaraz. euskaraz noiz ikasi zenuen? Bigarren hezkuntzaraino ikasi nuen. Euskara, bere duan nintzen. Nire gaita puntu zidaten bere dura eta horrelatu nintzen. Haiek ez dakite euskaraz hitz egiten eta zuten. Telebista edo irakurgaiak irakurtzen duzora ikusten duzu euskaraz? Bai. Futbol euskaraz, pilota euskaraz. Que bano, bai. Zuk zer esango zenioke bat dagoela ikasten euskaraz? Nola barkatu? Zuk zer esango zenioke bat dagoela ikasten euskaraz? Oso hizkuntza berezia dela. Azkenean gure arbasoak
hitz egiten zuten euskeraz, eta gu mantendu egin behar dugu euskeraz hitz egiten. Eusko Jaurlaritzako jendea etortzen da euskeraz hitz egiten. Zure familia egiten dizke? Nire ez bakarrik, nire gurasoak ez. Hemengoak dira, baina ez dakit euskeraz. Zure lagunekin? Hori, ja zen normalean ez gaztelaniaz, baina batzutan bai hitz egiten dugu euskera. Zure zindara? Nire? Zera da beti. Ez ditu. Zuek hitz egiten duzu euskera? Zean? Patioan. Patioan ez. Eta etxean? Nik ezin du ez dakinean. Eta honekin? Hitz egin behar duzu. Bestela, ni bezala gertatuko da. Artuko duen euskera. Eskerrik asko gure galdeak erantzuteagatik eta espero dugu euskara ikastea. Gero anazten da zureak egitu zure ametxen arbole mankorra. Gero anazten da zureak. Nola ditzu zara? Nola ditzu? Nire izena? Jesus, Josu. Nire naiz Josu. Goa zara. Ni behar zein dara. Gustatzen zaizu zure lana? Bueno, bai. Baina gehiago gustatzen zaian mekaniko, Eta zer egiten duzu zure lana? Lanetik pizka bat, despiezatu, arreglau, saldu, dana, Noiz ikasi zenuen euskaraz? Jaian itzenean. Nire amatxo getzakin ja erderaz. Euskaraz hitz egitea euskara gehiago duzu? Bueno, ondo etortzen da. Euskara dakienak, euskeraz egiten dira, eta erderaz, erderaz, Euskaraz hitz egiten duzu? Badakienakin, bai. Euskarazko zer liburu eta zer musika guztuko duzu? Musika, Lertxundi, Lagoa, baita, Euskarazko telebista kateak eta egunkariak irakurtzen dituzu? Asko. Pelota partiduak eta lanetik, futbola. Euskaldunok itzegin mintzoa ederregi eziteko alegin ura bizitzeko gukaraku motorra gibelearen goskorra gure lotzenen gandorra beti arrakastatxu zure Maria ematxu zunei baduzu alatxu zure gokoazko gotxu amultxu baita hizkuntza gure agotan ezazu izkuta lotxakain betuta orditurik gabiltza mundu erdaldun gizena eraiki zeurean eriarekin bat torko dena oztopoik handiena bertan ezin mugitu zuzten zaituena orgatik bat sasi guzien gainetik Antzerkia egiten dugunean, hemen egiten dugune, bai, Bai, gabonetan eta jaiak antolatzen dut. Bai, txikia da, baina sartzen gara, bai. Antzerkia egin zuten gabonetan. Txapula, astoa, behitu hauek dira, euritakoak, Zein da zure izena? Nire izena Iban da. Eta zein da zure lanbidea? Nire lanbidea zein den? Orain ikasten dut hemen. Eta nongoa zara? Gasteizekoa naiz. Bai. Euskararekin lotuta zerbait polita egin alduzu? Bai. Zer? Zer egiten duzu euskaraz, Iban? Noiz erabiltzen duzu euskara? Norekin? Zurekin adibidez. Adibidez. Carlosekin. Sergiorekin ez duzu euskaraz Bai. egiten? Bai, etxean ere. Etxean ere egiten dut. Non ikasi zenuen euskara? Umandin. Zer? Euskaraz hitz egiten aukerak ematen dizu lanbidean eta gauza. Bai. Auzoan euskaraz hitz egiten alduzu? Hemen osoan ez. Hemen osoan gaztelaniaz hitz egiten dut. Hitz egiten dugu. Eta zenbat denbora dara mazumen?
Deran bat hemen urte. Ikasko zure informazioagatik. Eta espero dugu euskeran aurrera egitea. Nongoa zara? Gazteizkoa naiz? Eta zein da zure lanbidea? Lanerako zentru honetako arduraduna naiz. Elbarritasun psikikoren bat daukaten pertsonekin lan egiten dut. Zer egiten gustatzen da zaizu zureran? Bai, asko. Bai. Non ikasi zenuen euskaraz? Eskolan ikasten nuen ikasgai moduan, eta gero euskaltegian sartu nintzen, euskara gehiago. Eta urteak egon nintzen. Zer ikastola? Euskaltegian? Ika ikasi nuen nik. Ika ditzen zen? Ika ditzen zen. Euskaraz itxagitea zenbat aukera ematen duzu lanbidean eta... Beitu, hemen gero eta gehiago, orain dela urte batzuk Aiaraldean lan egin duen eta han lankide guztiekin hitz egiten nuen euskaraz eta erabiltzaile batzukin ere bai. Hemen Gasteizen gutxiago, baina gero eta gehiago. Auzoan euskaraz hitz egiten duzu edo kalean? Bai, auzo honetan, adibidez gizarte etxean, bai, euskaraz hitz egiten dut kirol koordinatzailearekin adibidez, kutsara, askotan joaten naiz eta kutsako jendearekin ere euskaraz egiten dut, ikastolako jendearekin, zuekin, adibidez, ez? Eta zure lagunekin ere bai? Nire lagunekin, lagun batzuekin ere bai, Gasteizen betiko kuadrillakoekin ez, horiekin ez, baina bai semearekin eta beste kuadrillako batzuekin ere bai. Zein da zure gehien gustoko liburu eta musika euskaraz? Liburua, orain aur literatura batez ere irakurtzen dute euskaraz, lehen bai irakurtzen duen euskaraz eta alea. Aldizkaria irakurtzen dut. Eta musika semeak entzuten duena orain, baina niri gustatzen zaidana da musika euskaraz, Gatibu edo Mikel Notangari, Mikel Laboa, Betagarri, guk denetarik. Baina zuei gustatzen zaizuena orain nik uste dut nik oso gutxi zaudetela. Euskarazko telebista egunkaria ikusten edo irakurtzen duzu? ETV bat eta alea, batez ere. Emango diguzu euskara gehiago txendeko? Batez ere beldura galtzea, hemen Gasteizen gertatzen dena da, gehienek ikasi dugula euskara eta batzutan ez dugula erabiltzen beldurra daukagulako gaizki egiteko, baina nik uste du naiz eta txartoekin komenigarria dela erabiltzea, ez galtzeko eta konfiantza asko hartzeko. Eta ni oso pozten naiz gero eta euskara gehiago entzuten da kalean, eta hori oso da. Zurea gehitu, zurea me